gara placer bat. Bai, horixe, placer handi batzuek hemen izatea. Obsoletuz, Aiora, zer da? Zer da obsoletuz? Zeri buruz da antzerki hau? Pues hitz egiten du lan asuntuen inguruan, lan borrokaren inguruan, horren inguruan hitz egiten du. Puri-purian dago orduan? Beti gongo da, langileak beti gaude nolabait borrokatzeko. Ez, sekula. Horregatik jarri diozue obsoletuz izena? Izan, bai. Zaharkitua jarri barrik genion, baina guztez ez zaigun baita ere obsoletua dagoelako, eta, azkenean erabaki genuen hor erdibide bat, aurkitu genuen, eta obsoletuz, bai. Gainera, Aiora, azpititulu bat ere gehitu diozue, irakurriko dut. Lokarturiko Gandhi, eta ustezko terroristei buruzko komedia. Nortzun dira lokarturiko Gandhiak? Nene. Bueno, pues borrokatzeko modu ezberdin asko dago. Eta batzuk izango dira, pues esna daudenak eta daudenako gehiago borrokan, eta beste batzuk Gandhiak, modu baketsuan borrokatzen dutenak. Pues hemen Gurantz lanean ere badaude perfil loiek jarraitzen dituzten personajeak. Badira lokarturiko Gandhiak, beraz. Eta ustezko, eta Aitor, esan zuk? Ustezko terroristak da askotan zama jartzen diotenean terroristak diela edo zerbait kriminalizatzen dituztenean langile guztiak edo langile borrokak. Orduan, azkenean langile borroka bat da eta terrorismoa beste gauza bat da. Baina askotan gauza biak nahazten dira eta hor dago pixkat mamia eta arazoa. Bai, askotan hitz egin beharrean borrokaren inguruan da borrokatzeko moduen inguruan hitz egiten da, eta azkenean ematen du ez dela zilegia erabili duzu metodologiagatik, igual borrokatzen zauden hori, aldarri hori geratzen da aldebo batera. Borroka eta terrorismo hori buruz egiten eta ematen du beldurrezko gauza dela. Baina lehen esan duzu bezala komedia da, ez da? Hoi zehetu gara egiten, bai. Suposatzen da helburua dela jendek parre egitea eta ongi pasatzea. Bai. Azkenean hartu dugu gai serio bat, baina komediaren ikuspuntutik ikusita, eta horrela idatzita dago, horrela interpretatuta dago, horrela zuzenduta eta horrela zehetzen gara egiten. Bale. Eta bueno... Ina pixka beldurtzen hasian nintzen da. Egia da, gaiak korapilatxua dela, ze egoera komiko, ze estena komiko gertatuko dira, antzerki honetan? Pues berez ja personajea direnez muturretara doaz. Badago hori lokarturitako Gandhi bat, asko importatzaiona gehiago dira esaldiak, esaldiak erabiltzen diren borroka batean, ez? Eta badago gero nire personajea Jonenik interpretatzen du Joneren papera. Eta berak esango genuke berak bizi izan dela, bere familia datorrela sindikalismotik eta puntu guzti hortatik, eta orduan bere borrotzokatzeko modua beste bada. Ez du importa ondokoa molestatzen badu, hau da, kalea moztu behar bada, kalea mozten da. Eta igual, zenbait pertsonai molestatuko die, ez? Baina, askotan hor dago, ez? Molestatzen badugu, zilegi da borrokatzea ere, pues bueno. Galdera interesgarriak. Zer iruditzen zatitxo bat ikusten baldin badugu? Bai, hemen txeuzu, obsoletos. Akordioa baizik! Horrela, letra nariz eta herriak izango barrute bezala. Akordioa! Pasaden artean guztu bajartzen dituen ekarritako babarronak eta goizteko zortziak ziren. Mordo! Zen mugimendua, Mugimendua badago. Eszenografiak horre indarra du, Bai. Indarra du, bai. Eta gezurrak ere badu indarra obra honetan, Aitor. Gezurrak zertarako, errealitatea eskutatzeko, ala zertarako erabiltzen dira gezurroiek? Bueno, gauza askotako. Lehen esan dezuen nola bilatzen genuen komedia ere bilatzen da gezurrarekin. Badago pertsonai bat, neria, gezur bat eskutatzen duena, eta hori jakingo dugu zer gertatzen den obra ikusten dugunean, ez da? Baina, gezurra, bai, erabiltzen da, hor zerbait dago eskutuan, eta jakin behar dugu zer eskutatzen du, bai. Esan genezake, abia puntua dela, daudela langile batzuk, fabrika batean, itxitako fabrika, eukituzte arazoak, eta egon dira urte betez ja hor itxita. Baina hasiera baten
bat langile zeuden barruan, eta ja bi baino ez dira geratzen. Itxialdiak luzatzen direnean. Luzatzen direnean hori da, eta mantendu ez ezta? mantendu, eta bueno, berak egiten duen personajea, kanpora joan da, pues negoziatzera Gallifantekin, aber zer lortzen dugun guretzako ala ez. Baina gezur batu, Akordioa lortu du, baina ez dugu ze motako akordioa izango den. Ona den haientzako, guztientzako, berarentzako bakarrik, hori jakingo dugu. Aizu, eta zu gidoilari bezala hartu duzu referentzi bat beste borrokaren bat, edo esan nahi dut beste, ez dakit? Justo idazten nuenean, zeuden beste borroka batzuk, eta bai, hartzen nuen ikusten nuen eta pixkat informatzen nuen, baina ez naiz hor fabrika batean egon, baina bai saiatu naizela haiek entzuten o pixkat informatzen zer gertatzen dan gauza horiekin, eta hasiera batean adibidez esan genuen itxialdia egunetakoa izan martzela, eta gero ikusi genuen badaudela itxialdi batzuk oso luzeak direna, eta greba batzuk oso luzeak direna. Beraz, guk ere, gure kopurua baita ere, hazi genuen, ez da? 300 eguna esan genuen, eta horrek ere laguntzen du gehiago ere, pertsonaien... Bai, pertsonaiak azkenean muturrean daude, eta psikologikoki ere... Oso nekatuta daude. Oso nekatuta daude, hirurak gainera, eta hirurak bazkate bere arazok pertsonalak. Orduan dana, koktel hori estrenatoki bartean sartzen dugu, eta azkenean lehar egiten du. Hitz egin ezagun beraz pertsonaietaz, Aiorazuk aipatu duzu zureak Jone izena duela. Nolakoa da? Bueno, iruditzen zait, Aitor kanpoan dagoen bezala zure agian barruan dagoela oraindik edo ez? Bai. Zuzara 100 horietatik gelditzen den 2 horietako bat. Bai. Zuzara... Eta Jone geratuko zen hor betiko. Hori ere badago, zuzendariak egin zizkigun hainbat galdera, ez pertsonaientzako, baizik eta guk gehu, hausnarketa egiteko. Borrokan batean egongo bagina zergaitik utziko zenuke borroka. Lortu duzulako eskatzen zenuen hori ia ezinezkoa da, gehienekotan, zen negoziatu behar da, eta azkenean eskatzen duzun guzti hori ez duzu lortuko, eta gitxiago izango da. Edo zein da zure arrazoia borroka hori usteko ere. Eta horra aipatzen genuen ere, izan daiteke kanpoan familia dagoela, eta zaitu era babesten, edo babestu zaitu hasieran, baina ja nekatuta dago, eta beste goera badauka. Jonek geratuko zan hor betiko. Jonek dauka borroka hori da bera horregatik bizita. Berdin du kanpoan ze gertatzen den, barruan ze gertatzen den, hortxe. Bai, nik uste ez dela nahikoa izango inoiz berarentzat. Eta, Aitor, zure pertsonaia nolakoa da, zein da? Nire pertsonaia Charlie da, printzipioz da mugimenduaren lider ofiziosoa, eta kanpora joan da akordio bat lortzeko. Eta bueltatzen danean, printzipioz saiatzen da besteekin negoziatzen, esplikatzen, zer gertatzen dan, baina berak ere bere arazo pertsonalak ditu, bere aldaketak ditu, aita izango da, eta gainera kanpoan ere gauza batzuk ikusi ditu, ez zaizkioenak gustatzen eta kontatu behar dituenak, eta azkenean hor ibili behar da. Pixkate balantza horretan zen bi pertsona hauek, bai Aioraren pertsonaia eta Juan Jorinen pertsonaiek, balantzaren bi aldetan daude, eta ni egon behar naiz, beti saiatzen biak ondo egoten, eta mugimendua ondo egoten, baina ni ez nago ondo ez dara, mugimenduarekin orduan hor sortzen direne gatazka, Eta normalean erdian dagoenak hartzen ditu muturrekoak leku guztietatik. Batetik eta bestetik, lan zaila daukazu, Hoxe, eta gainera gezur bat eskutatzen duenean, asko zerekin dago. Bueno, aipatu duzu dagoeneko, 3. pertsonaia, Juan Jok. Egiten duen 3. pertsonaia, nolakoa da, Aiora? Pues Juan Jotero bada, bera oso bakezalea da, eta orduan, borrokatzeko beste modu bat da, baina, karo, daramaten denbora gehiegi Jone eta Elias da bere pertsonaia. Jone eta Elias denbora gehiegi daramate hor barruan, eta izateko oso modu ezberdinak dituzte, eta ikusten da zelako talkak dauden beraien artean ere. Gero elkar maite dute pila bat, azkenean borrokan elkarrekin daude, baina karo, oso modu ezberdinekin. Eta gaur egun ere, Instagramen, benga, egin behar da, zuzeneko bat, ibaialde bizirik. Sare sozialak ere sartzen dira gainera? Bai, momentu batean, justo horri irudian ikusi dut, bai. Ez eta jendeako jukatzen aldo, zerbait esaten aldo, publikoak. Claro, zuetio balio golaziko, venga, tira, duringe! Ez dugu txintzatzen. Baina igual publiko animatzen data baita, ez? Horrein gozez, baina hartu beharko genuke gehiago hori igual. Lehenko gertatuko nintzake. Donostin gertatu zen bukatu genuenean,
arraloak eta Ibaialde bizirik. Hori Claro, da. Ibaialdeeri buruz hitz egiten dugu dala zonalde bate Fiktizioa, bai. eta segenean Ibaialde bizirik eta publikosa hasi zan, Ibaialde, bizirik. Pozik. Bai, polita da. eta ditu digun beste gauza bada, ez dakit elizegi konturatu zaren, kas kamiseta Ze horrek, ona, ezta? bai. Hori Jo, zein da? ze ona. Badu horrek irakurketa bereziren bat, edo... Bueno, Bego igual zaharkitua gaudela ere, eta gure Bai, estetika bai, ala bai, hori. bai. Berri itxurarik ez dauka, behintzat. Betikoa zen, kas, estetika hori bilatu genuen baitare vintage pixkate aurkitzea, eta gero pertsonei horri gustatzen zaio bizikletari biltzea, bueno, kasu honetan bizikleta estatikoa, baitare horretan badaka bere poesia, eta bueno, kasu hori da vintage geratu dela, eta gaina gustatzen zaigun kas. Beti baitare printzipioz da refresko marka bat, baina beste sanai batzuk badituzte, eta bueno, hori polita zen. Jo, nire gertatu zitzaidan adibidez, hori estetika edo estrenatu aurretik egon ginen 2 aste saiatzen Getxoko musike barrin, eta behin ikusita dagoenean eszenografia guztia, eta jesarlekuetatik ikusi, eta zan como gaztetxe batean gaudela ematen du. Bai. Bai. Eta gero esan digute ere, 80. hamarkadako ez dakiz zer ematen du edo, eta esaten dugu, ostras, pues bai, pues nahi gabe igual ere, pues 40 urte ditugu lantaldeko guztiek, eta bai, ara jo dugu. Pankarta, karo, ere borroka bat, pankarta, ez dakiz zer. Berrogeita gutxi. Berrogeita piko esan dut. Hori nahi gazteena. Bai. Neri begiratu dit. Azpimarratu egingo dugu.